Bai, Azkoitiara bidean gaude. Bulegon kontzertu batera. Bai, kontzertuak hasi dira. Eta gainera taldean kriston gogoa daukagu. Kontzertu batera joan, eta ez dakit. Alarma egoerari amaiera eman, eta denboraldiari, bai. Bai, así que gaur berandu iritsiko gara, bale? Venga, gero arte, agur. Hala, listo, bai. Vale, kamera eta... Hau txiko... Vale. Hala, kontzertura. Gora begira jarri naiz, batean lainoen formartean galdu dut erlojuan. Jartzen duen zamat, hain txikian izela, hartutan egeak, behin gozaztuta aztu dut, arazoak guk elikatzen ditugu ta egan, hasi naiz batean egan, hortzi mugaren magalean egan, hasi naiz batean egan. Ta edalontzi batean itxasoak sortzen, jaioak gara itotzen, Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Zer da, zuen lehenengo kontzertua konfinamenduan ostean? Bai. Eta zego gintzatozte? Oso, Tomasen abezelariaren lagunagea, super pozik. Dana emateko prest. Bai. zu segundu batzu ere, istante bat zara ieskor bezain ederra, da zure mundua. Izan zen duten zalantzan bat, segurtasun aldetik, bai, ez? Hasieran ze entradak saltzen hasi zinen, gauzi etzeon nahi ondo. Gaino beto daola, ja... Zuek izan zineten lehenengotarikoak edo ez? Bai. Guztua etorri gea. Uste guzu izango dela hotza edo... Ondo. Oso bestera batea hojin, berda? Mundua, ta egan, hasi naiz batean egan, hortzi mugaren magalean egan, hasi naiz batean egan. Ta horne derra da, zure begirada, zama guziak kenduta. Ta egan, hasi naiz batean egan, hortzi mugaren magalean egan, hasi naiz batean egan. Gabon askoti! Bueno. Bageneuken gogo pixke kontzertuak ikusteko, bai ala ez? Eutziko xozu fuerte. Eutzi aurra behire, Ez gai itezen eroi. Motako xogu bixei. Ero merinda ingo dugu, Bai? Gozi altzaude. Ja prestatu dugu edor maite. Bitu, ona, Noa botako xou, bitu, honi botako xou. Galletakin, bai. Triste xamar da, bota gana. Bota. Posi salito. Hombre, da gero handi hasiko. Eta aiala muna. Aiara mehin du ja. Da amonakin dabiltza oso sukaldatzen. Eta guretzat? Puto ez da zergarri. Mango pixket. Mango izo pixket. Eharra. Neuk hartuko, txiki. Amatxo garrapago izuen. Epa, Josepa. Urduri? Pixket. Bai, ni pixke bai. Elkarrizketagatik edo larun bateko kontzertuagatik? Pixket dana... Ez ni elkarrizketiatik, eixo. Bai.
Ze kontzertua, primera añoa da. Bai, ni uste daia inberrego lan hain daola, eta... Zudanagatik. Bai, ni pixke bai. Aste honetan azkenin gauza pilo bat akumulau zaizku, onerako danak, baina, bueno, horrek emate izuola beste... Olako, zea bat. Gauzek akumulau dintzaizku, bai. Elkarrizketa hau, grabaketak, ensaiuek, zapatuko incertidumbre punto bat, naiz eta gure egin beharrekuek, ondo lotute da ilusioz dauzken, ez? Pixket, bada. Ni momentuz lazeino, zapatun bertan ebiko jut tximeletak, baina... Itziar zu pianoan eta Jontxu zu basuan. Basuan, bai. Biak zatozte taldeko beste kideak bezalaxe paspartu taldetik, ez? Bai. Horren aurretik zein izan zen zuen ibilbidea? Gu kointzidiu genuen The Sugar Balls izeneko talde batean, zala rock and roll klasikue, da gero pixket gogorro bere egin hasi ginen, baina hor pasago zen urte asko alkarrekin jotzen. Launarti nola? Bai. Rock and roll egin. Nire kuadrillako jendikin, da gero hitz egin batea. Eta gara jarrak izan ziren. Urte askotan egon ginen jotzen, kontzertu piloa jotzen ginen zen. Baina, hori hori dela aspaldi zen, ja. Hori aspaldi, urte asko pasadiz. Gero, pixket ibilbidi banauti ibili ginen, hau bere aldetik, ni nire aldetik. Eta gero berriz elkartu ginen, paspartu proiektu hontan. Eta erraiaken, koinzidu bat ja? Bai. Bideak banatu zirenean, somatzen zenuten batak bestearen falta? Falti ez, azkenin etxien bikote bezala, bai. egoten jarraitze ginean, naiz da proiektu ezberdinetan gatxaudean. Hori da. Zuek taldekideak izateaz gain bikote ere bazarete, bikotekideak. Bai. Nola ezagututzen duten elkar? Matadeixen, askotiko Matadeixedek, kontzertuk eta zentro kultural bat bezala ariketa ezberdin asko joena. Eta enseiu lokalak egotitu batxe, taldeintzat eta hola. Garai hartan, nik talde baten jotzen nian, dan ensaiatze ginean. Eta gero guk ensaiu bukatze gineanin, etortu zineten zuta unai, are perkusizu jotzea eta hau pianu jotzea. Nire lehenengo saiakerak partitura gabe. Da nik, gu trasti jasotzen, da beti hau gailatze joan, da egun baten hobesten ezatetzea nik hau ikurekin baju jotzen da zea, eta nazi nitxan gelditzen, egun batzutan da zea, da hola zeutu ditxan. Zenbat urterekin zan hori? Nik 20 bat hori guen. Eta nik 23 eta lau, bai. Eta gero, geroztik bikotekideak zaete? Bai, nik uste. Urrengo udeako ja alkarrekin hasi ginela, eta hemen gaude. Bai, nik ikusi nuen, akordatzen nahiz, De Ramonesekin jozenula Goikolosan kontzierto bat, De Ramonesan... Bai, bertzixo talde bat. Bertzixo talde bat, ekizuna beak, bereko arreo gero, The Sugar Ballseko kide asko bertan zirenak. Eta akordatzen nahiz, Goikolosan askoitin jozebela kontzierto bat, eta ni kontzierto hori ikusi nintzen, zin da bajista hori. Eta hori horrarte. Itziar nor da Jon? Egi guzu Jonen aurkezpen bat. Jontxu? Neretzako? Bale, neretzako Jontxu... Ez dakit. Definitzen hasiko naiz eta bidien lago jut adjetibo pilo bat, baina batzuk esatezkeotan nere lagunik onena da, nere bikotie da, nere alaban atxe da. Da pertsona bat orekau etxen hauena, bai energetikoki, baita bizitzeko erane bai, baita bizitza planteatzea izkigun, gora beretan, ikuspuntu beste bat emate egitena, kontrapuntu bezala. Ez oso diferenti gehalako, que igual baita, ez dakit, baina... Guk ezberdintasuna ikusten dugu, Bai. Oso ezberdin dira. Baina nik egiz esango izut, niretzako ezinbesteku ontxe bertan orekan sentitzeko eta ez dakit. Ni dauketen maitasune behantzako da eta beak emate egitena egiz esan barru egoxotzeko. Oain bera definitu behar dut. Niretzat itzidek biziko lagunea, lagunik onena, urte pilo bat aiga konpartitzen ja hemen, alkar, eta bizixei aurre nola inbertzako niretzat eredudadek. Nola afrontatzen joan gauzek, ze indarrekin, beti aurrea. Ze emozioni berdeu. Emozioni hori naiz. Ai, ama. Eta... Nahi duzu eklinesa? Ez, nik ez. Momentuz ez? Nire biziko maitasune bat, Eta, suertize bat gero aparte,
Dauzkeun afizioanak banatzetxe hau, bai mendixe, musikie, alaba zoragarri bat zaude hau. Bai. Bueno. Hori galdetu behar nizuen, alaba. Jo, Entoen dendera. Lasai. Hau ez zata, Egin negar lasai. Ez, hortxe netu izan malku ez gora ez bera, tio. Nola kontziliatzen da musika talde bat eta guraso izatea? Familixen izugarrezko laguntzi. Bai. Familixe eta lagunek bai batzutan. Hori izan behar, izan lagunek bai. Izugarrexa. Bai, kriston zugartitzak hau, familixekin daukeun apoiugin, bai nire gurazuk eta bai zurikin. Bai, eta ire arreba, nire aizpere bai, zenbat zapatotan, ensaido biso batean nola daukeun, zapato goizetan, askotan behasekin jutea, eta ondo pasatzeko izan. Ikusiko bagenu ez da makila ondo, igual bestera batean antolatuko ginen, baina momentuz, familixen laguntzikin eta lagunenare bai batzutan. Izan, kristone harra izen da, apoio hori sentitzie, eharra izen da, eta gaina eskertzeko gauza bat. Bai, da gero malen behare zora harrixe da, oso errez moldatzek, eusein egin. Bai, ondo, momentuz logistikoki hola lortze deu, gauzek enkajatzia bintzet. Bulego bezalako... Marka, moko bat duzu hor. Ez que emozionai nahi joan txu. Klineziko bat duzu. Hamen duk ez. Zut ikusinik, Are zeuru baiet. Barkau, ez que emozionai nahiz benetan, zenba denbora zaren nintzela emozionatzen. Vale. Bulego bezalako proiektu bat martxan jartzen danean, pentsatu zenuten, igual guraso izateak mugak jarriko dizkigu. Nik ez nun pentsa hori, ez dakit. Bueno, azkenen gure proiektu beti zen, bai guraso izetie, da bai musika egie, da musika taldetan egotie, gure bizitxentziar. Eta nik usteat, oinarte bintzet, moldatzen junal izen deula, eta jarraituko deula. Azkenin, mugak geu ez ditxau jarriko aurretik, baizik eta torriko txuk, torri behar babe, da topia jotzen maia joko jau. Bai, hori da. Da, malene beak hau dana bizitzie eta igual gure dinamika hau ulertzeu momentu meintzet, ez dakit, aber gero ze, igual, 13 urtekin dana reprotxatze igu, baina momentuz nik ikustetena beak ulertzeula, ensaiu daukeu eta bier gelduko ez dakize, esplikau itxixou, da ez pau nahi, pataleta bat arrapatzeu eta kudeatze deu, baina normalien, gustora gelditzea, ez? Baina, la familixekin, baizakin, orduan, bueno. Badaude momentu puntual batzuk, dana kontran gelitzatzula, dezatezu, ensaiatza ezin dia jun. Da, bueno, ez da eze pasatzen, azkenin bulego batxe famili bat bezala gea. Ez? Danok alkarren berri badaukeu eta baten egoeratik ezin baldin mau ez dakindu neon momentu baten, nik uste danok ulertze duela, hori, famili bat bezala gehalako batxe. Konfiantza hori badaukeula geure hartin. Ze bilatzen zenuten bulego sortuta? Bulego sortu ginean ingun eginean kontzertu jotzea, eta jendina iritsik ahal izetia. Azkenin, ondo pasaiez, guztoko musiki ginez, baina batxe feedback hori lortu ahal izetia. Bueno, ordu, noxe, datorrenatik hartu behau, ez? Bai, nati bai. Bai. Goin laike hau, nik gitarrien mendik hartuko jat gero montoaten, Eliasen partez, eta listo. Vale. Beuki kontutan elektroniko ez teula ingo. Bai, bueno, oin araño ez dinatu zaiako ganik hau, Vale. baina, bueno, más o menos. Baina besteanak, xai, zeidan ingo txiau. Bai. Honen atanak zeidan itxen, ustez? Hori zaten jo, baina justu nola datorrena beak emate iten nahi. Hori den. Aloro duteko bixo. Bai, nati bai. Venga, eurra. Haupa, Guazen. Gora zainetan zer sentitzen dudan bitartean, betiko emutzean irekin dagoen bitartean, nahikoa irentsi du, beldurrak ez du astirik galtzeko. Norekin ibili naizen kontu ez
ametsak ez dut astirik zurekin galtzeko. Datorna datorla, hau amaitu da, bestetan bezala. Burua gora, ez du lotan etxaketu. Tom edo Tomas? Nahi dezun bezala. Zuen artean, zer esate duzu? Tom. Tom. Batzuk Tom, bestik Tomi. Tomi, Tomas. Bueno, Tom, Xabi, aurkeztu zuen burua. Nortzuk zaete? Bueno, ni naiz Xabi, askoitar bat, 25 urte dauzkena, eta musikie asko gustatzen pertsona da naiz, eta, bueno, kasu honetan, bulegokin ibiltzen naiz, honatara kontzertu gotzen. Eta ni naiz Tomas, 27 urteko askoitar bat, eta gaur nago hemen buleoko abeslari bezala. Nondik dator zuen musikarako grina? Galdera ona. Bai. Eta gini, azkenin, nundi datorren ez dakit, baino esango nuke txiki-txikitatik nabiela musikin ingurun. Ni 5 urte egin hasi nintzen kubo batzuk jotzen, da 5 dauzket eta baterix egin segitzen, eta orduan iruditzezat badala, bueno, seinale bat, zozerrena, ezta. Gero aparte, nire ama bat musikako irakasli da, eta hortiken torrelaike musikeko grin hori. Bai. Nire kasuen nik beti bizitzen dut musikie etxien, gehien bat aman familixen partetik. Akordatzen naiz adibidez, nire lehengo diskue, ez da izen bat urte okiko nituen, baina 10 urte, 12 urte, ACDC, lehen guzuk erreala uzin, eta izen zan revoluzio bat niretzat. Eta aparte etxien musika klasiko asko entzun izen da, nire izeko zanak pianoe jotzezun, eta etxien beti onda kultura musikala ondisa. Eta nik uste hortik pegatzea ala pixket, hori, gure bizixen zier normalidade baten bizitzien musikia. Nera bezaroan hasi zineten, hasi zen duten abentura hau, nola gogoratzen dituzue lehenengo urte horiek? Musikari buruz hitz egiten, musikaz gozatzen? Gozatzen. Nire rekuerdue Xabikin da, udaran mundu gozue plaire jute zanin, Xabitani gelditze ginen orduan aspekin geneuken ensaiatzeko lokal txiki baten, eta antxe sartzen ginen, Xabi baterixekin eta ni gitarriekin, eta hori kriston behirue izerdixe, baina gut disfrutatzen eginen. Eta jone, horretzen nahiz inkluso amak esatezela, baina plaire etzea jongo lagunekin? Batzuten jutegea plaire, eta gauze gehiago bestelako gauzek, baina orduan gure disfrutatzeko eri esan, da deskurritzen eginen gauzi esan, musikia egitea, da gitarra jotzie eta sonatzie, eta ostra. Nik ustez gaztarukin eba aukela lotura bat, energi hori transmititzeko erabat iguelo. Eta ni behintzeta hasierak hola goratzen jut. Bai. Urte hauetan guztietan egon da evoluzio bat, zuen gusto musikalak asko aldatu dira? Bai. Nondik nora egan zaete? Nik adibidez gogoratzet hasira hoseta jundea, nik gaitzen orduan, punke, oi, pixket musika, hori, lehenu esan dizutena, gaztaruekin, pixket energi hori transmititzeko bideo bat bezala topatzen una, ez da, momentu hortan gustatzen. Da Xabila ordurako, haitzen zituen, lokillo, bestelako, talde, pixket, poperu hauek zienak eta hola, eta nik akordatzen nahi Xabiri ezatea, hori, hoxek, popero batzu dituk, hori. Eta gero, junginen, nik uste bide komunek topatzen daola, aziratik euki diteunak, batxa. Popero horiek apresiatzen ikasi duzu? Jo, Bai, igual oinpea da popero hoxek baino. Bai. Nik ikixetan gauzeat musikiekin eta denboriekin, eta bizixen ez bagarrin musikiekin, porque azkenin musikiekin bizitzen egian danak bizireko ere balixo digu. Eta izen da aurre iritzirik ez eukitzia, gauzekiko. Aurre iritzirik ez eukitzia, porque gero konturatzea ez daukela zentzuik. Adibidez hori esate izutena ez, 16 urteko gazte bat, hori popa, hori txarra, ez txarra, baina hori asko zeharro de gau da. Gero probatzezu iguel da, esatezu, haure harra da, eta gaur egun klasikoa atxu, metala atxu, punke atxu, popa atxu, eo zer genero tanto pabaldezu zehoz ederrana, eta depende zen momentutan, guztua haitzezuna. Nire kasun kontura hu naiz, leheno jogaziran 14 urte inoen talde hortan punke jotzen un baina. Baino, bai, beti eukizin detela pixket
ba hori, beste estilo gaitzeko, ze hori gogo hori, o beti guizen dut piztute bagarriken, ba garai hartan igual ba ezin nula esan, ez da git, o kentzazpio gatibo bat aitzen nula, porque hori, ba gure inguru hortan gezki ikusik ezagon. Ba nik etxin, atxuten ilun, bai. Da beti zen nahi, ez da git, pertsona musika estilo diferente asko aitzie guztau izen zagona, bai. Ez da git, igual jule kontzertu, ba amaral o kontzertu popero bat ikustea, eta gero igual kontzertu elektroniko bat, eta horrengo honin, ba roka o... Zuen hirugarren taldea da Bulego. Zer bilatzen zenuten Bulego sortuta? Edo Bulegon sartuta? Ike mago xo, nire? Egiman. Gu Bulego sortzagun ikusteet, ba, gure joera naturalai erantzun bat eman dixoula, ba, azkenin nahi ginen musikie bizitzen, bizixe aurra juna ala, eta nahi genuen zeo zein, ba zer isu haue, eta gure momentu honi, ba, erantzun bat ematez isona. Eta zer du ezberdin Bulegok zuen momentuari erantzuna ematen diola? Ba, nik usteet gauze gaiala benetan zer iso hartzen, eta nahi duela proiektuat enazieratik gaur egungo bat egoera musikalai erantzun bat ematesona. Hau da, guk ikuste dugu, nik pertsonalki aintzat eta uste taldien konpartitze dugula gaur egun bizian gizartien, sare sozialak inderra hundi xauke bela, eta komunikazioek inderra hundi xauke bela, eta talde baten bakarrik limitatzie musikie etxea, egon goi talde asko hori joenak, eta oso ondo daunak, eta BH-ek azetuko txunak, baina egun nahi genuen, musikin ingurun dauden berroxe danak azetzia. Eta alde hortatik diferentia izen dana Bulegon, izen da hasiera batetik, kontau deula beste jende batekin gure proiektuen barrun, lagundi diguna jazten gure musiki etxeko eria. Zuen kontzertua izango da, Euskal Herrian alarma egoeraren ondoren ematen den lehenengotariko kontzertua. Nolakoa izan da, prestaketa prozesua? Abentura bat. Abentura bat, bai. Eta abentura bat hori, pikuk euki ditu, batzuten otein oso pozik, gauze gondo aizilago juten, beste batzutan, ez dakit, pixke preocupaut ere bai, nun egin sartzero oso ondo, ni ustez ez gilela kostiente nun sartzete gilet. Baina, gaur esan lehiket, nahiko ondo horten diula danak. Azkoitiako udalera joan zinetenean kontzertua emateko proposamenarekin? Norbaitek esan zizuen, baina nora zoazte? Bai. Deia etxin esate ziren, zoraute geundela eta segun ez ez esango ziguela. Hori guztet hori komentatza hori xeara esate ziguela, zoraute geundeula. Baina, ez dakit, gure burukin pixke konfiau genuen, da esan genuen, saiatzatik behintzet ez da izango, eta saiago merdeu. Nik uste hor, garbi euki genuen nahi izen da, ez genek isen zegunetan izango zan kontzertua, baina baginek isen momentun baten kontzertu emateko aukeri ongo zala. Eta guk ezaten aukera bat baldin mao, lan geixo inde, klaro, kontzertu normal bat baino, baina aukera bat baldin mao, zeba desaprovetxaba aukera hori kontzertu bat emateko. Eta, baziran, txokantie, deseskalan kontzertu bat inberdu, da gaina jendin aurrin da Euskal Herriko lehelenak izango geha, gu. Nahi dezan ez gehala talde bat 10 urteko ibilbidea daukena eta atzin daukena ekipo bat, hori ez da izen bat jendena lanin beha sentzatea ez dakize. Baina, ilusixuekin hartu dugu, hori izen da gure motorra, eta ilusixuekin gauzek guztua etxea. Itzein dekuk eta salta ingo, txau, ez? Direkto jotzeko eta pasako batzuk. Da ero buka-bukaeran itzik edo zentzai xotaz da hori dana. Hori den. Bale, venga. Gehiago, esan beharko nizun belarrira, guazen biok kafean tokira, faltan botatzen ituen zure dantzak ikazke, guztoko daunera arazke, zutakizun bezala aske, aske sentituko gara berriz, guazen hemen, elkarrekin gaude honetan, bi honetan bitxarre.
badakik urrundu ezean badakik itxasoa zeharkatuko dugu azpitik eta poliki poliki zalantzak kendu elkarri zugabe honek ez du zentzurik da badakik elkarrekin gaude honetan bi honetan bi txarretan elkarrekin gaude honetan ekaitzonen erdian ekaitzonen Vale, kontrola hor jarriko dugu. Hostia, nahiko toki badaukate, Bai. Sobran, bueno, hobe. Horre bat, esku isen da besti izkerren ondan nahiko leku zauki, Bai. Orain, zein berdion zuen teknika jatzen dubei eserita jartzen. Ez que horre preocupatzen atxinei. Aberre atxin semateaino molestauko. Hori bihar hasten direna montatzen ikusi dugun zaltura daukaten. Jarri aldan aurrerena, meie. Hori dek. Osa, meie jarri hemen aldan aurrerena. Bai. Atzeko galdan gutxina molestatzeko. Bai, ez asko baratu. Kamerinua. Kontua? Kamerinua, gare. Hori dek. Are, kamerinua. Eskerrik asko. Ze ondo ja, Xabi, zilek eta dana montaute, goizin, o... Dana martxan. Ontxo, nauni, lanetik erten dagoen, da kiston montajiziok. Ne bideoa bialduzi batean, bizidan batek eta ikusi joan danagan. Geo zaien jende asko balkoetatik eta. Da, kuston festa eta montaitxu, Azkaxek eta... Hortzizten balkora. Bai. Balkoi batea? Bai, batzu esaten danakin, kostadozioek danaik abitzea. Batzu. Honi lehen uste, kafi eta ditxata. Zondo, Ruben. Zure etxeko egon gelan gaude? 3 gitarra, piano bat, diskoak. Musikak zer leku dauka zure bizitzan? Oso leku handixe. Zango nuke, pasixoak bezala bizitzeu, baina ez nire bizixen bakarri, baizik eta bai, nire alaban bizixen da nire Andrin bizixen bai. Familia osoan bizitzan? Bai, betidanik guztu izan zago musikie, ikustie, jotzie, aitzie, ekie, oseak, bizixe ere batea horren fokautu dugu. Musika, familia proiektu bat da orduan? Bai, baukeu, familia proiektu bezala bai. Eta lehenengo talde hartatik bulegora, zein izan da zure ibilbidea? Lehenengo talde hartatik gero beste jende genereixo gaztiogo bat ezautu nun, da hasi ginen beste proiektu baten, zaukuena izena Pause, nintzena ni, Jon Andreu eta Alberto Martínez. Baina gu nola urruztilen ensaiatze genuen, da Pausek Alberto Netxin ensaiatze genuen, urruztilko beste talde batek Alberto eta Andreu fitxau zituen, da nahi bixe bakarri bezala geren nintzen. Da orduan, jokin zehiu nun, da gero Alberto gure tabernan hasi izan lanin, da badauzke ditxe ama Pausen kanto batzuk rekuperako alditxou, da bale, bixo gaze ginen jotzen. Xabi, gure gaurengo baterixe, ez zautze genuen, baterixe jotzezun talde batin, eta inbitau genuen Alberton lokalea, kanto batzuk jo bizkon, hola ontzan zilo baten jarrile, guri haitzen, holaxe, zerixo. Da, guztau zite zuen proiektua, sartu gono zuekin. Xabi, da Alberto Jontxu zautze zeben, Jontxu nalde bajugo gure taldein. Azaldu zen Jontxu, hasi zan, tita, Jontxu neski eitziar, da, gero, Tomas, Xabin bitertez, holaxe. Azkenin bulego aurretik paspartu izan ginen, baina bulegon gauzau da, hori. 25 urtekin lehenengo talde batean parte hartu zenuenetik, momentu hartan imaginatu zenezaken zure burua bulego bezalako proiektu batean? Keba. Ez bulegona oso, da. Oso dimentsio ondixe bezala hartzen egin da, hola, eta beti gure bizixe talde amaterretan, baizetea, konpaginau lana, eta taldie, eta ez dezu hainbeste kontzertu jotzen. Oin tokauzaku bulegogin, kantuk grabo ditugunak lan asko eman da, baina guzta indila, eta azkenin gustatzema kanto horre bere biri jau. Da egan kantu ertentzun inkiston biri indu, eta aiatzea erantzune leko honetatik. Egana bestiak egin duen bidea, nahi gabe etorri dan zerbait izan da, esango zenuke beste proiektu guztietan bezalaxe indar guztia jarri duzula, eta hau, bapatean etorri den zerbait izan dela, edo? Bapatean etorri den zerbait izan da, baino pixket baite junge horren bile. Porque azkenengo diskotik, lehengo proiektotik ona
asko itzen dut taldekuk, asko entzun dut musikie, gaur honin da ona, pop garekide asko haitu deu, arreglu nola iketxoen, ahotsa nola zartzetxoen, nola komposau nola ikeben, eta pixket horren bile jungea, eta lortu gindeu, auki izan genuen baite aukeria, tokaulik esan ez lortzie, baina tokointzagun lortzie, eta kriston lan egin du bai Tomase, bai Xabik, bai Itzi, bai Ontxute baini, dakiuna eken berri kasten bezala hola. Eleno iguel erabatea jotze genuen, baina beste erabatea jogartzen. Da ez da errazatek gitarriste bat izatei, kanto hontan, kanto osun jo berrin, jo berdek, pusketa hontan da pusketa hontan, da isiliko berdek. Da garrantzitxe hartzie, utzune hoxei, jotzei baino ez da erraza asumitzeko, baino uste ni lortu dugula asumitzi hori. Danak zatozte paspartu taldetik. Bai. Zergatik eman zen izen aldaketa? Izen horrekin, azkenin, arazu beste ez gauk genulako. Tortzetan bat agarna, eta ire talde hori nola, esparrezpur, parpauza, perpoz, ez da izan, eta inotzuk bilatzen internetin zartezen nuen Spotifyn, separtutu idatzi bertan frantzesez, da etziun ematen, etzauken zalide izen horrek, aspalditik eitze genuen baina, izen puto horrekin noazuzte. Da azkenin, pentsa genuen best, izen aldago xo taldiai. Izen batzu auki ginu zen pizarran idatzike lokalin, eta hoxetagoa zen bulego. Itzi arrauntzan, ez dakitze azterketatan osertza behinen, bi aste lokala etortzeke. Da guia genuen pentsaute, bulego izango, beste izango, bulego jontxu ekarrizun, izena. Eta horrezen hon bat inezaiatza itziar, da, behiuzen nola pizarra da. Bulego? Gustatzen zite, da, jontxu bestadetik. Kiston parri intzun nola, gustatzen honiret, eta bulego. Amendi gaura bulego. Zergatik bulego? Batalako izen bat erreza, dana akordatze gina, eta idazteagun bulego ipintzezu, eta pu. Gaina Spotify behitu genuen, etzagun inoe bulego izenakin. Horretxatik. Zu gitarrista zara? Bai. Eta zer da bulego zuretzat? Bulego honetzat, momentun, kriston proiektu ehar bat, kriston launarte ehar bat daukeguna, famili bat osatzeuna, bai bulego musikei bezala eta bai ingurun daukegun familixe sortzeiun bizitzeko era bai, bulego guretzat. Gaina bulego izena, niretzat ez da bulego entzun dugun ez den nik ikusten ofizina bat. Bulego da branding bat sortu dugun, nun bulego zatezu eta taldi ikustenik. Gure taldie martxan. Familia hortan veteranoa zarazu? Bai. Batemate izen behar du, zarrena, da nahitoko ezat. Musikak ez dauka adinik? Nire ustez ez. Nire ustez da musikek gauze bat o sentiu jezu, o ez tezu sentitzen. O aia utizatzu, o zatzu aiako. Jende asko musika erabateko egitzeuna, o gazti iguel beste erabateko egitzeuna. Nik neuk ez tetik usten adini daugenik. Musikari afizioz eta tabernari ofizioz. Bai. Erraz ustartzen dira? Bai, oso erraz. Oso erraz. Gaina, daukezu gerti, negozio familiar badala, eta bauketela aukerie, hitzeiteko nire lankidikin, koinerukin, eta komentatzeko, ez da ontan egin goia, durrenerik eizek, eta akuerdo bat aiatzeko morue, daitz. Ze Euskal Herrian musikaz bizitzea oso zaila da? Jo, oso zaila bai. Zeman jende bizi da musikaz. 5-10 lagun biziko ie, musikaz bakarrik, oso zaila. Euskeraz abestute bakarrik, euskeraz Euskal Herrixen oso zaila. Txupa jantzita kalera, ezakit nora etzet inporta, zuen alboan banoa. Tabernan jendeak induzun erlazio hortan, eskatzen aldizuete, bulegoan abestiak eskatzen dizkizuete? Bai, leheno paspartun gaurela, etzun ino eskatzen dakegu ipintze genuen. Hortxe, venga, erreke erre. Baina oin egitxe zen bai. Gaina pasau aukinun momento berezi badola, konfinamentoko lehenengo azteugaran taberni iriki genunin, ja mantze benin permisu tabernak barrunde kanpun oteko azte hortan iriki genuen guk. Eta jendeana jarrik ezagun apaltzen, tabernan jarrik egon lekezan bakarrik, ongo zein ez dakit 30 lagun, 40 lagun apaltzen. Eta bulego eskauze den, apal ondoren, ja pixet argixe bajaute. Bulego ipini eta 6 kanto ipini, eta konturau jendik
6 kanto jada kantau jezitula, da ez ezagun jendi, ez ezagunek bai, hola, asko txarratana, baina eta ja, beho sei, aia utxezigola da kriston bizipoza amatezizioela kanto hoxe, eta jo, kriston momentu ginen, porque zuk alde agunde emozionen nintzen. Porque ez nun, momentu hori oso berezizia izen da. Uste taldekidik, konpartiu nixon WhatsAppez, audizioa bihaldute, nahiko nube taldekidik jakitien momentu hortan nik bizi nuna, porque oso berezizia izen zen. Zerki. Martxan gatxo gara nintzen eta... Izerruen, hainitxean galdetzen hau, tximeleta bai? Bai, baina... Entzeatzo lan haukin nula eta gaur de... Zetan hola, txarri. Lanin da honi, lanin da txegotako gazten aizenin, osteak, ja... Nire hori pasatzen. Hanko gauz egin. Txarra izte lo honin, deko izo giru aldino ez natza izkumunea, eta goia... Gaur esan diren, eh? Ez te lo hartzen ez? Azte ez, pum, bai. Nei hori txip pasau zite hor. Goizo lauretan ez nau Ik hori gaitasun hori bauek. Ni goia zapata. Goizo behatziz tartez ez dut, Ezin no hartu, Hombre. Nesan izan, jo, Xabi, beha, izalo. Eizalo bai, eginlo. Etxabar erai. Batzuten gaizkilo, zea, gaur amestu diat, kontzertoin amestu diat. Bai? Bai. Da, nola hartetzezian, no? Kiston onda. Ba, jazta. Barrilik. Xabi ondo laguntetia. Xabi hola begiten da. Ziaina isotata. Bueno, vale. Txupa jantzita kalera, ez dakit nora, ez zet inporta, zuen alboan banoa. Aurreko goizonetan, aizea zalean sentitzen da, errepidea gurea da. Zaporez, tenda bat gara, lezarrean bera, gaina bat zuen artean, berotzen hasi da. Hortuan giroa gora doa, zera artean, baimenik eskatu gabe, hitzera goaz. Badakigu zertan gabiltza, gure kantu entzuten. Tolesten dira arazoak, Zabaiak hautsita aurrera, osatak gure erara, eraino zartzen da. Orain arte bulegokin lanean topera ibili zarete lokalean, ez? Bai. Iritsi da orain gozatzeko unea? Bueno, gozau dugu bat jo lokali Bai. lanien, Bai, nik uste konposatze prozedurire Egarra da, egarra izen da. Baina zuzenekue Zuzeneko ja beste... desiatzen gaude. Bai. Beste punto bat gora ozio. Da hori, egarra, azkenin musiki ezortzean indaieanin, estenaxo gainea iso, da hori soltatzean momentu hori dek, nire ustez gorena, musiko bezala. Bai. Nola espero duzue kontzertua? Nola espero deun? Nik festa bat izeti pentsatzeat. Bai. Hasi DJ-xeatik, eta gero gure kontzertue usteat ondo jungoala, eta jendik ondo pasatzen nahi hanik. Bai, berezixi izangoa, ze protokolo bat dao, eta badanak ez ditu sentiuko beste kontzertatutan igual sentiu izan dituen bezala, baino energia harra egongoa. Guk dana emateko desiatzen gaude bai, azkenin zai gaude, noiz zai hauko? Kontzertu hotzago bata, imaginatzen duzue? Gure ikuspuntue da, lehenoko etorkizunin egon goien kontzertuekin konparau ezkeo, bai, hotzo izangoa. Baina etxin gehiratzekin konparaute, o streaming bidez kontzertatik guztiekin konparaute, askoz beru izangoa. Urduri zaudete? Pisket bai. Urturitasun puntu on bat egin ordia. Bai, Ni behintzen? konpartitzet hori. Zuen ibilbidean, kontzertu honi, ez dakit, atzera begiratzerakoan, kontzertu honek zer suposatuko du bulegon ibilbidean? Kontzertu honek suposatuko du niretzat kriston pausua. Gaur garatzen mau, da ondo hortetzen mau, giro honan untzeute do, hau izango daia... Bai. Bueno, Bai, ondo naldea, izketan bai, oso ondo. Bale, hor pare bagoz. Eredugarria dela edo horrelako zerbait, ez? Hor ja, hasi zara... Nola etxuxan bizixe jau da, Bai. ezke kristona kriston datzea. Ai, ama.
jaunak iritsi. Sekuentziak, Sabinak, jazta hori. Vale. Bueno, baina, zer, dana prest? Dana prest. Audioa ondo doa? Bai, ondo, arazoi gabe, dana ondo junda, así que... Zeintzuk dira erronkak normalidade berri hontan audioari dagokionez? Nik uste gaurko erronka handiena dela, jakite alde batetik o kaina eman kontzertuai, o pixkat eseritako ikuskizun bat bezala planteau, ez? Aurrian altagoza jaten nahi dira, hor sugrabe pila aukiko be, eta gero atzian berriz, ez dakit nola entzungoan. Orduan pixkat nik hori ikusiko eta nola nahaztu, ez, kontzertua pixkat volumen askokin, jendiare ze animokin da onda, hori izango da erronka nagusia. Zein uste duzu izango dela erantzuna, hemen jarrita, banatuta... Ez dakit, zaila emate guain, movida oso arrarua da, ze tabernatan da dano batea gabiltza, ez dakit ze, baina, bueno, nik ez dut errespetauko ala eta ondo ertengo ala, eta, bueno, hola ze asunto, lehengo kontzertua ustet formatu hontan, eta ikusiko dugu, jendian erantzuna zein dan. Hau, artistak beraiek oso kezkatuta daude, atzean zaudetenokin. Koronavirusak ze ekarri du zu bezalako langile batentzat? Bueno, adibidez, nik gehien bat, zuzenekotan gehiago musikaria naiz, tekniko gehiago estudioan itel lana, baina adibidez nire estudioan 2 hilabete eta erdin lanik gabe. Gau naiz, nik estudioa katetxe behian, da juteko aukeranaka, baina jendiak ezintzun etorri. Eta, bueno, hori nire kasu pertsonala, gero teknikaiak, estenatoia montatze dituena, komuna montatze dituena, bailak, sonidua, argilak, azkenean kriston sektore handi bada hor, afektauta da ona, eta afektauta hongoana denbora luze batez, ez? Osea, ez dakit ze pasaukoa. Lehenik eta ben eskerrik asko denoi. Horrelako egun zoragarri bat mendira joateko eta hemen pasatzearen gurekin, guri laguntzen. Eta, egia esan, zue gabe ere hau ezinezkoa da, ez? Azkenean, beste egunean, hori, ez? Aforoa handitzeko eta da gure premisa zen, hemen dauden beharrei eta beharrak asetzea, ez? Eta, zue gabe, bolondresi gabe da, ezinezkoa da. Orduan, zuei esker, beste 80 lagun etorri dira. Gu beti, babes maskararekin jomar gara, beti. Iko eran ez daukat, baina ez aretelako niri gerturatzen, oraindik. Erezu bat? Ez badaukat lasai, eskerrik asko. Momentu oro eserita... Bai. Zutik ezin da. Ikusten baduzuen norbait, zutitzen dela, modu oso honez, joan eta barkatu begira. Ni ere egon nitzateke dantzan zurekin hemen, baina eskezin da. Ezin da. Jazta. Eta arazori badago, itxaron. Lur. Deitu eta jazta. Oso handia badira deitu bioi, bale? Ate morea handa. Naranja han. Orain ikusiko ditugu, bale? Ate guztiak. Gozen. Jaitsi behar dezute hortitxik, bale? Eta behien Paulak esan behizuten unesek. I komunen, I publiko bezala ez, ez? Bale, hor behien ez. Herri oso baten berpiztea ikusiko dugu? Igual bai. Bai, ez espero. Eukazio horrela dana prestatuta, eskaleta bat, eta... joango da gorantza, berantza gero gorantza, zer daukaztu prestatuta? Dana goxen. Dana goien? Beti gora ez, dana goxen. Hasieratik goian. Gure biharrengo kontziertu da talde bezala eta kriston godu daukeu jotzeko. Planteu dugu energi dana soltatzeko jendiei. Eta formato berri baten ikusi behar baldima bere, da jaso behar baldima bere energi hori. Ni uste duen DJ egin nahi dela ikusten jendia energi mordo batein etorriala guretzat, eta bueltan emango seguri dana. Zuen lehenengo kontzertua izan normalidade berri hontan, ez? Zein da ezberdintasuna? Sentsazioa buruzari naiz. Ezberdintasune da pixket, jendia jaiki jodean inda beste zea transmititzeula, beste ez da egin nola esan. Beste energi bat, o beste... Gertutasun bat. Incertidumbre hori haukeu ez jakintasune jotzen egin bilertin nola sentiuko den publiko, baina jarrite daude, baina energetikoki hor baldima daude, Da, kontzertu joieko, subidoiek eta hola, jendin araberako erantzun bat izangoa gure musikiei. Disfrutau, gure disfrutatuko duta. Eskerrik asko zuri.
Bueno. Bageneuken gogo pixke kontzertuak ikusteko, bai ala ez? Denbora asko pasau da, hau preparatzen hasi ginenetik, gauze asko pasau die, baina jakin, gaur dala egune. Txupajantzita kalera, ezakit nora etzedi inporta, zuen alboan banoa. Udaberriko goizonetan, aizea zalean sentitzen da, errepidea gurea da. Zaporez tanda bat gara, dezarrean bera, kaina bat eskuen artea, oberotzen hasi da, portuan giroa gora doa, artera artean, baimenik eskatu gabe, zitzera goa. Badakigu zertan gaitza, gure kantua entzuten, dolezen dira arazoa, zuen alboa, zuen alboa. Zabaiak hautxik daurrea, ausartak gure erara, ezurreraino sartzen da. Bizipoza, kolore berezia gure begiek, diztira mitiko bat somatzen da. Zenbat bidelkarrekin urterik urte, denbora pasarren alboan gaude. Badakigu zertan gaitza, gure kantua entzuten, dolezen dira arazoa, zuen alboa. Zabaiak hautxik aurrera, ausartak gure erara, ezurreraino sartzen da. Bizipoza, barruraino sartzen den irribarre horietako bat zarete. Neguko eguniko zenean udarak jartzen duzue. Zabaiak hautxik daurrera, ausartak gure erara, ezurreraino sartzen da. Bizipoza, zabaiak hautxik daurrera. Eskerrik asko. Ja bukau duk, baina dandana bukau horretik nahiko nuke esan. Bueno, hau dana hasi genunin, hau zoro bakar baten ideia bat izen zala. Zoro hori ez dakit nunda bien hondik, Joseba Raskin, zaparra handi bat favorez behantzat, beha izen da metxie piztu duna, eta hemen kaiu maten egon dana eguna gaurra etatzeko. Pixkenaka, zoro batek, beste zoro bat kontagiauzun, beste zoro bat, 10 zoro izen ginen. Eta, bueno, bulego taldie hasi ginen konbentzitzen egun nau aurrera eta altzala. Eskerrik asko kulturi apoiatzeatik, eskerrik asko gure proiektugan sinisteatik, eta eskerrik asko horreoteatik, benetan. Hau pasuek.